bere estiloa pixket. Zer musaz, matxi? Zure kulpiatzi super nerviosa. Nerviosa? Bai, nerviosa? Ba, bai. Bueno, gurekin da Ainhoa Etxebarria. Aurkezpenik berreztun persona bat, baino... Eskerrik asko. Atzalde hon? Atzalde hon. Bueno, hasi gaitezen. Venga. 2008 urte zaila izan zen danontzat, ilune. Baina gertu... Zuta ni hortxe zautu ginen. Bai, hori dala da. Baina urte ilune izan zen bati bat, gertuko batean eriotzie sufriu zenuten ontzat, ez? Zeure kasun atxe galdu zenun, zuk nola jaso zenun bere eriotzien berri? Ba, Lucien gaztan. Lucien gaztan, ze akorraren naz. Claro, haune dana geruten nau, pandemisa buelta etxibe bai, etxinen zerratako bazen eta hori dana. Eta zera baten esan zestarin hona torteko, esanean, bai, ze, klaro, ninaz oso faltzinaz, ez? Oso faltzinaz. Ze, nabil txalotzen, inigo zelako ona, zure korapiluk, ez da izer, hau, besti, porque hau enen bir, es superimportanti, ez da izer, xabine, xabine superondo, ana superondo, ez da izer, gaur eurakinen jot berba, por cierto, tole horretik. Eta ez aztazune, torreko zatani, bai, de repente inazi pentsaden da, ostia, horratzea, buelta, gaina neunazena, zeninaz pertsona bat, oso kanpoku, baina oso neurina. Osa, nira una beti zazte, zu konta ezu guaiza, ze konta ezu pasaen gatzun guzti, baina onarte, ez? Gero ni oso neurina. Gentik ez dakizan unbixina zen bez. Askotan galdetezte igual, etorri bina zein eite behar, ez unbizizea, Donosti, Ondarru, Bilbo, dani, bueno, bale, ez? Oso neurina zela esan lehike. Eta txana izan zanin, izan zan pandemixan gaua zela. De repentin, bueno, bera ingresain ben, eta korretxenaz, hilebete hon zan, aurre atzea. Orduan ninteu aziratik beti oso negatibi izan zen ez beti, beti txarrenin nipintxenaz, eta txarrenin beti pintxen dute aukera posible guztik, eta ze soluzin topaneiken. Hori jara, zure buruai keston kaltietxi, baina bai, beti txarren nipintxenaz. Orduan nila neuan negatiba aziratik, eta hilebete ez, como, ia noiz. Orduan, luze demazen gaztan, horretxeak esan luzi. Dolun fasitaz gaitu gehalen. Berrixe jasotzezun momentuen, ukapena azaltzea, hasi eran? Nina, eta hau ez da jaiztea esan etzan egin neoana, baina neu jasonean deixe, ospitxaletit ezazten, listo, ordo batzu baru. Eta nik esan, bale, eta ni orokorrin esan dut guztain gaztan nire faseta bata, ze, bai, jentik nerbitxur galtzen denen lokezea, ni pintxenaz oso, bale, resolutibina, eta orduan esanean, bale. O momentun, nik ez da izerren birdoten, honen aurri, a nivel praktiko, ze hostixan birde bat ematiltzen da nin. Eta esanean, atxane arrebia eta nasei zinetzen ditu, porque horape guazen alan, aiztia ibez, ama ibezanean, zeina momentun burutik hobetuen, gure familixan. Eta okurri hastan, amanan hasi, osabia ideitxun etzen da, esan etzen, osabi, ze txenda pertsona bat hiltzen da nien. Zen nik ez da hori, osea, zen birdot, noa deitxu birdot, zen birdot, enek, osea, lehuko gauzi pentsaran hau izan zen. Eta osabak ez da, osea, tranquil justan bizka, desazta, bueno, tranquil, ditxukotza, mendik ez da izan, nire preocupazen izan, hoxe, nire joakitxeko nizeran erun bine bandana, eta gero, klaro, ama ideitxu binetzen, eta aiztiai eta Ondarru egun itxan korrikan. Konfinamento guzti saltuan je, bai. Bueno, toka hori esan. Bai. Eta jebeak kanpun zenon, ez da? Baina eta nago bazen kanpun. Baina ezke nik horren horren esanen dut, ezke zu mutrikun bizikoa zinan be, eta ni Ondarrun bizikoan itxan be, super apartin gau bazen, danak igarten hazen aparte demazin. Kuadriak upe bai, super apartin, ez? Osa, zain dago bazen bideoamada bidez gebizen alkarraz komunikaten, nik kontaktu neokan bakarrik eite beatorri binitxan, nin astin ben. Eta esan ilusioak esen etxestan gauzi, naut esan bai, baina bagoazen beste pertsona batzuk natxasen duzena bezarkatu ero urakin egon, ez? Nora magoan Zaragozan, nora txebe kanpun egoan, nora izti egoan Ondarrun da ni Bergaran. Orduan zan zentzazin joi, ostras, aiztitan niri berez ez goazen alako apartin alkarren gandi, baina ni aiztik ikusteztan ero bidea ematik edo telebizinen ikusteztan alako biharrin, orduan zan, ostras, ez? Nik uste distantzixi danok igarri gendunela. Osa, hauzo diferentitan bizitzen egon da, ero herri diferentitan atxeta ondu neon, danok gehuazen, apartin gehuazenan zentzazinaz, baina gero baire kuriosu,
Jente asko ez da, ez da, ostia, zoratxe gaina partire, kampun eguan denik, kampun, maizketan egu bazen kampun. Kampun ero barrun, ez da izelan esan, ez? Esaldi hona da. Beste gauze bat kakastuzune asko pandemisek, azken agurre ez? Zuen kasure ala izan zen? Erantzune, luzi. Hori izan zen eternu. Oso eternu izan zen, zehatxe juntzan masatzen batin, eta enterru erana, bueno, kestaldia izan zen, eta enterru eranaz izan zen, ustaian otamaik kesin uste dut izan zanela. Eta, claro, super luzi izan zen, super luzi engaztan hori denpori, sentuten zinean inobeto zegoa zenela, ez? Esan, como, bueno, eta hon, enterruen berdo. Osa, ostea de, de repente, ostea de atzea buelta etxen zentzazin. Niak horreena, ustain hartzen egazen oporra radixun, eta jentik esan, zera, bueno, oporrak, eta ni, ez ziaten oporrak hartzeko neharretxeko, tio. Zer negu sekulenaz lehaten jausten, ez? Zan, como, biharra jombizea, pa, enbizu, eta orduan zan, como, nero oporrak hartu neharretxeko, baina oporretan negu alabe, nebien atxanfun enterru organizaten. Orduan de, hori pasatak, ja, biharra jombizea, ez zine ban. Osa, ez, zan, como, Olako gertegai baten aurrin, eta gaina, azkeno agur hori hainbeste luzaute, zeintzuk izan ziren zure heldulekuek? Heldulekuk? Familixi, obviously. Launak, launak kriston, bai, launak izan zin la hostia nitzako. Bai, ze hortxe ikustezue bai, ez? Ikastezu betxankorraz izaten be bai. Ze, bara jente gexa, ez? Igual egoera barreine pasaran eta segun bakotxan isakeri zelakuran erabatea ero bestea pasaden dara, ez? Baina nik eukinek lagun handi bat, baina horre pertsoni horrek ez daki zelan emozuri doluminak, ez daki zelan trata zegoaz, ez tozko erakusten erixotzi zelan bixi, zelan normalidadiaz, ez? Eta epaitzen den gauza bebara. Dana eta zain ikusteko jasuz zelan zazen. Ia ikusten batzun triste, pues que ez batzu ikusten triste, igual ez da pertsona, nente esan, ez? Baina, bueno, nahi naban esan zen, ikastezule betxankoraz izaten ze ikustezu benetan zelako vulnerabli gazen danok, ez? Ikustezu bai, jentin vulnerabilia eta gero bakotxa beranera zelan emotetzun matxasune be bai, orduan ikasi bizorretxe gauza guztik hartzen be bai. Beste sentimentu batzuk, bueno, sentimentu eta fasika ipau ditugu, ez, asarrie, depresixue, ez klinikue, pasauzea hortik, Ainhoa? Errepikatu uste, beste fase batzuk ipau ditugu, ez, gertuko baten eriotzin aurrin, ukapena ipau dugu adibidez, aserri ere bai, ze, klar, frustrazio handu xe, gaina holako testu inguru baten, oindik eta geixo, depresixue, ez klinikue, noski. Bai. Pasauzea hortik, Ainhoa? Ukapena ez, nik hasieratik neukan tragata baixule. Ez da izan esplika. Zer, nitzak izango zen sorpresi, ez pasanilko. Denbori ukizen asimilatzen. Bai, baina inkanbio akorda dena, zaiztik igual ez eukan hori hainbestero amapez, hori onarpen hori hasieratik, ez? Eta igual eurak, bueno, bestera bat abixiko ben. Gero, amorru de masa, lotzi sentira bai. Lotzi, eta amorru eta kulpabilia, bai. Momentu baten zetu denan, como que nire familia egon ala espuesto neuatxik, gero nire biarratxik, gero bai, ez? Eta gero bai, ez da, biarra lanean, sekulen jotenik eta gozek onena esan da. Super ondo bixena, eta biarra etxen segiten dut. Ez, eta bai, nik uste neure duelu neuandik berbain jen, neure isenin da nik zelakuna zen jakine, egin banik eta gauzek onena esan zen, ze bestelan nintzen jauziko, eta bestelan nire dueluengo. Ze bestelan, eta jauzien binitxan, nik pentsatzen dut jauzien bizazela eta lagan bizazela jauzten. Eta baldin bakasuz gauza batzuk ez dutzen alaten jauzten, ezin zu, gero atzain luzea txarra esan gora, ez? Hor justu 2008ko uztaigin zazpixen esan zenuten aio, gugirratzaioko lagunek. Lehen esan dezu, bertzen ditu lagoporrak neharriteko. Nola pasau zenun udea hori? Neharrin zenun, lortu zenun pixkat? Ezko oporrak amaitzen neukazela hor funal haukin eban, zen eusaki. Claro. Eta abizain eban. Kainin programia matxu gendu, baina gero nik editzen itxan, guk ero etxen gendun programi, eta programita gero etxen zendu radioformula, ero dana dala, udan. Orduan nik gero editzen itxan, bultatzen hanen oporretari, radioformula etxen editzen itxan. Baina, ja oporretan esan, lagata no.
Eta kuadrok, no, ondo, listo. Gero aire gixe, eza ez unin, ja, notixe motezunin lata zuzela biharra, eta batzuk ulertzen da, eta beste batzuk ez. Orduan amorru, aiastarin hor, en plan, deko nien azertzen ino bizitzen nina, biltzen inoren paitzen ero esaten, ez dut erratzen ere bakixe. Buruti pasan gaztazpillo bat irain, ulertzezu horri pertsona izateko, baina, bueno. Baina, bai, ez da bela ulertzen da, bezaetzu lan, ez dut ulertzen, ez da denborun, nago epaiten zabiz, lasta xumagin. Batzudan igual epaitzen baino, nahi zatxue lagunduen, ze pentzen dabe igual, hain zazen txarto, zabizela zure bizitxi desaprobetxaten, zure bitxa profesional desaprobetxaten zabizela, ero, ez? Egon ez, tio, ni barri zer nahi bilen etxen, baina, bueno, ulertzen dut, ba, bueno, beste preokupateko erabat izati, ero. Eta erabaki hon asko normalin gogorrak izatei hartzeko baita ere. Erabaki gogorra izen zan, irratixe guztiena? Ez, bai eta ez, nik uste dut aspaldi hartuten eukala, ez? Nik hon radixun etxen dut, kolabora etxen dut astin behin, eta super ondo eta super guztua. Baina nik uste dut, hori fazioi, por ejemplo, ja sentiu desu niezin zulek esamon, eta ninaz pertsona dut, igual enaz pertsona bat, igual biztxa guztin posik ongolena bihar bardinetxen ikaldaketa bitxua, zero, sentiu bero denpora guztin ikasten abiela, ero on birdo tranquila batit, gero topineoteko bai, ez da, bakotxe damu ukure, ez? Ordu nik uste hori erabakisa aurretik hartuten eukara, eta txana beste ipaik izan zanela, neuk esateko, honez paso etxen noizen gozo. Beti, tengo, tero, ondiokan ez, honez paso etxen noizen gozo. Eta tzaninez, amengaz bebai disfrutateko bizitxiaz, eta nahi roen etxeko. Eta, ondo, oso ondo. Ni bai pentsaren dut benetan, buruti pasan gaztan guztien birdotela. Eta enazela gelditzu bir gogukin, esprobateko isebez. Eta ez dutena nahi, ez dutela engo, hori bebai. Orduan... Hale horre saldi bat nagusituko zen ez, igual bai ikuslin hartin, entzulin hartin, edo eta, bueno, lankidin hartin zeatik ez. Ainhoa Etxebarria desagertu inda. Galdera honek parte asko, desagertu intzinen, desagertzi ebertzen nun, eta nun egon zinen. Gero Instagrama privado ipina, mensajik eta jaztazen jentik, ara jeruza, ez da izer falta gota esatxo, da, como, vale, eskerrik asko, ez, baina esango, ez tio, ez que desagertu nahi dut, nahi dut tranquileon, ni neure ondarru, eta neure txakurre, eta neure kolegak, neure lagunak, eta neure bizitxi. Osa, bineoan bizkate, oixe, tranquileoti. Eta ez pentsati talnean permitu eta permitinuan, eta jazta. Zein beste gauza bat askotan esan du, ez ezin jo permitu hori etxi, ez beti permitu zenke hori etxi. Eta bai, hoxe. Eta bebai esan ben, bota initxunela biharretik bebai, tio. Gero jeti gaizture. Jende gaiztu da. Jeti gaizture. Terapixe berri zen dezu, Ainhoa? Bai, baina aurretin ebinen gila terapixe. Aurretin jagozen. Justo, pasan aztin egokin eban, lagun batek esaztan, klaro, nitakat inguru bat igual ez da normalena ero, baina neure inguru, neure lagun askoraz terapixan. Raruara, neure lagun taldin, raruara bateoti ez dune terapixarune baina, ulertzezu. Ordu nik uste baraiela bizkat esepzine gazela ero, baina justo horrekun lagun bateke, neure pixuki ez berdan, ino justo ontxe terapixan ez zer da. Zain, zure pixuki deo terapixan da, mundu guztiz abizu terapixan eta, bai, gu bai, ni bost urtik nabila, osea, txanata gana izan aurretik eta, bai, ez da jautxukite. Alderdi personalean eman galdera hau. Ze nire amoma hiltzanin, akorratzen naiz, momentun arantza bat ezela sartute gauzitzaiten hemen. Zen nintzen behan albuneon, ezin izen uneon. Eta, bai, arantza oso ondixek gauzitzaiten. Eta handik denbora batea, terapixen, psikologo oso on batek lagundute, inun ariketa bat. Izen zana, nire amomakin azken elkarrezketa bat ukitzia, eta esan gabe nitunak edo esan nahi nitunak momentu nesatia. Ta hon asko intzin. Nahizu gaitu, ariketa hori inaldezun, edo eta itxekotan zer esango zen isogen, atxei. Ja. Ineban, ni akoratzen atxe ingresai benin, enteran itxen ingresai benila, berak telefonotik etxutzen benala honet, espedute gero, ez da. Eta no peinaban beraz berroa, beraz ezin baina berak ondo berroa, eta nerviosoan,
oso nervioso egon, tardu nervioso eranin noratxaia sarri gurtutetza. Eta zanetan, atxe, matxe da txutela, Eta hausi izan askan gauzi, holan esan etzana. Ni betinaz esateko holan matxe zatxuteta, Eta amai bezadetza, eta iztiai bai, eta beti, normalin barretxe ez da, hain, azizaz zeure gauza edulkoraukin, azizaz ja zeure arko irizakin, eta ez, baina, ostia, zelago politxe eta zelago importantira nosimen, porque demostra matxero huela jenti askotan etxen dugu, baina, esati de matxe zatxut, holan arpeide, gauza asko solta etxuta, eta bai, asko laguntzen dugu, eta nik etxen duten ariketa bat. Bai, no. Nik asko matxezat jut. Nepe bai zen. Eta hoin sofan bukako dugu elkarrezketa hau, bale? Baina eskerrik asko benetan. Zeuri.